Urretxuar eta zumarragar asko joan ziren gerrara, borrokara, gehienak hori zer zen ez zekiten arren. Ideologia guztietako batailoietan aritu ziren: nazionalistak, karlistak, komunistak, falangistak, anarkistak, sozialistak. Beldurrak bolondres asko sortu zituen, eta etxean geratu zirenak armada espainiarrak eraman zituen, behartuta, belaunaldika. Hala hasi ziren anaiak elkarri tiroka, lagunak, bizilagunak. Gerratik etxera bizirik iristea zen guztien helburu nagusia, eta lortu zutenek hunkitzeko moduko pasarteak gorde zituzten, isilpean. Voluntario. Era de Acción Nacionalista, a escaparse porque tenía miedo, como así, como Berriochoa, el que fue alcalde, y los que se quedaron les mataron. Ne anaia ere, 18 urte, kunplitu bai, eman zen soldadu. Harrapatu, kintak harrapatu nion da, gero ere nahi gogorra pasatzen da. Gazte jende asko galdu ere bai, eh? Zergatik bai, ba, haiek zer zekien ba, ze politika zan. Eta beok esandakoa, isizirik egin ber. Naparrai frente egiten hasi ziren hemen, nik uste, hemen beste atakatzen zetortzen da hemen altzuen bitarten, altzuena da juntau eta altzuen gehi hemen dia. Eta gehiago eta izeo guztien orduan. Altzanakin. Da hemendik berzan, Ezkiora, Zumarten bala, ji, kontinuazioa, etxe zerretaino. Baina haite esan zion, baina zer hain emote eta hau eta hola eta emaiazu zerbait, eateko eta zerbait eta eman ziola pontxe bat. Ardoa, eta arrautza gorrengo bat, eta belokitik eta zera, dio, irimoa. Ja, juntauz, baten da besten, danak 12 orduko, eta Andando hasta Azkoitia. Allá le dieron una escopeta y unos cartuchos, como se diría por gorriones. El única arma que le dieron así de guerra, dice que fue cuando asaltaron el cuartel de Loyola de San Sebastián. Allá había fusiles, Mauser, y aquellos se repartieron. Mi padre se fue hasta Peñas de Aya. Allá estuvo luchando contra las fuerzas del general Mola. Y allá cuando les cascaban, se vino para atrás. Se vino para atrás, se vino para atrás. Y pasó por Urretxu, por todos los montes, claro. Viendo mi casa y no tuvo cojones de bajar porque tenía miedo de que le cataclán. Esto estaba tomado por los requetés. Se fue a Bilbao, por los montes, a la Chanda, por todo eso. Y luego, más lejos todavía, y lo que decía, porque luego había mar, lo demás voy más lejos. Horik nik lehenengo behan berrik, han nun eon zien, Gernikan esaten zian, zergatik bombardeako egunen Gernikan zeuden, han mendin, etxeratan, bai, ba, oso urduri eta oso kezkatuta eta ba, beldurgarria izan zan esaten zian beak. Gernika gainera horik de bastante denbora egin zien, orduan bazekiat, Gernikan alkartzen ziela taberna baten, mendiki batzuk alde batetik bestetik, Gernikan, bai, kafeen zeudela esaten zian beak, berri bat iritsi zitzaien, hemengo gudari bat, aita izan zala, bizkina gaine. Kristoneko zea zutela gero, hurrengo gogorrena pasau zuena Otxandiano alden. Beak esaten zian, gauez hoek aurrea egiten zuela, gorrik, bueno, gorrik, gudarik, eta ehunez, ba, berriz beste etortzen ziren garaien, ba, berriz atzea. Eta hor denbora, eta beak zeukek, zeukean gogon ehunik gorrena San Andres egune, 30. Han eduki zituela, baino ehun guztien jotazu, jotazu, jotazu. Gaina oso negu gogorra tokau zitzaiela, kristoneko hotza egiten zola elurre, ja eta aeroplanoen guztien, benga eta benga eta benga eta, bueno. Eago izaten zen gu hemen eskopetakin tiroga eta beste abiazioa goiki, zein genduan ba. Más que con republicanos anduvo con batallones vascos. El Eusko Indarra y... ¿Cómo era? Ah, el Seseta. Igual estaba el Seseta 4 días. Y como había refriega, pues se esparcía el batallón igual. Y se metían en otros y anduve con batallones nacionalistas, comunistas, de todo. Y el hermano de mi padre no, aquel enterrado con alguna bomba en Guerriga. Mi tío era camillero. Y cuando había que tirar de pistola o fusil, iba. Pero cuando había que recoger heridos, ahí, pues él tenía que recoger. Se llamaba Miguel. Animoz da, botia bete ematen ziela, gerria, osea, gerra, inbiortzen ziela. Bi tio eukin nituen nik, bat elietan hil zan, bi anaia egon zian, kumentzian. Eta bat, tiro bat eman da, ne tio, bat tio Jose Mari zan, da beste tio Pedro, eta gero tio Jose Marik esaten zuen, ikusi zola anaia, pasau zan, tiro eman da lurren hola zeon, bere anaia ikusi zuen baino, ez zara ez. Dana atzetik, punta, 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 jasotzei ez zara izan. Ba, joan voluntario, ihesi, ihesi. Mis tíos de parte de mi padre pues anduvieron ahí a vueltas. Que si se escaparon a Bilbao, que si las mujeres cuando se quedaron aquí tuvieron que hacer camisas para los de la Falange. Hijo de republicano, bueno, republicano nacionalista, nacionalista o esto, asko a primera línea. Yo siempre me preguntaba, ya, pero tiros y demás, y me decía, yo lo primero que hice, coger el cacharro, tirar a tomar por culo y empezar a correr para atrás. Que un bombardeo que les dijeron que tal, pues empiezan, la hostia, me cago en mi ametralladora, ni hostia, se tomó por culo, se mete por ahí en un rincón y él que se quedó él solo, de toda la compañía. Tuvo varias intentonas de pasarse al otro lado. Decía, joder, ¿para qué usted me voy a pasar si esto está acabado? Anduvieron cada uno por su lado, anduvieron en distintos batallones. Estuvieron, yo sé que el tío José cuando vino medio tuberculoso y hecho una mierda vino. Sí, aquel nunca se recuperó ya. Tokaxitzeko nien tinta ukitu, ba, ane jun behar zuen, zera, frentea ez da. Jose Antonio Agirre hain zabili zan guardia. Da, kartzela baten guardia egiten ari zala, ikusi zuen bere osaba bat gure ama ahizpan gizona. Da, kartzelan karlista puru eta, bueno, behar zuen dana, ba, eramaten ziren. Da, berak esate zion, osaba horrek gure anaiai, gu hemetik ondo tratzen bagaituzue, ez zate frentea jungo. Zate, ja soldauzkatzea zegoen gure anaia. Lo que pasa es que entonces llamaban por quintas. ¿Eh? Y entonces ya se sabía, oye, van a llamar a la quinta del 40. Claro. O sea, la quinta del 40 era mi hermano el mayor, Pon, a Estella. 3 meses en Estella y al frente de Extremadura. Y luego le hirieron allá. Luego van a llamar a la quinta del 41. Y el otro hermano. Claro, ya se oía, oye, que van a llamar a la quinta del 41, quinta del 41. Bueno, entonces, mi hermano tenía un amigo que era de familia carlista, y aquel, y eran de la misma quinta los dos, y le dijo, oye, que nos van a llamar así, que nos van a... Mira, si vamos voluntarios, podemos elegir cuerpo. Y así, los dos fueron voluntarios, así como 2 o 3 meses antes de que llamaran a la quinta, y pudieron elegir y fueron a Radio Requeté de Navarra. Toda la mili se pagaron de transmisores, siempre pues cerca del puesto de mando, siempre el puesto de mando está un poco... Se pegó toda la batalla del Ebro. Cuando la batalla del Ebro, que no le tocó, pero oídas de él, solía decir que más gente murió por no saber nadar que por las balas. Y al hermano mayor le hirieron, le mandaron al frente de Badajoz. Estando en la trinchera, debió de levantar así un poco la pierna y una bala le atravesó la rodilla. Amaiur. Da nere aite zan, tenientea. Oso fuerte izan zuen. Hor hil zien nere osabak, Bizkakin. Bat hil hemen zuen, da bestea joan hemen zan ikustea o ez dakit zer. Bueno, Campo Santoa eman zuen. Ikustea. Campo Santoa eman. Campo Santoa eo, ze izango zen. Han botako zituen nonbait. Eta orduan hil izango zuen bestea. Ez, Ikustea. Belauneko jarrita, zean, anaien ondon, zean zeola, eta Beste bat, bai. Bertan hil bat hilda eta bestea bertan hil. Bi batea. Beti esan izan zuen honen aitezanak, zure osaba mutil batek hil zuen. Yo siempre cuando yo le sacaba, le decía, Aita, eso de la guerra, que ya fuiste un día, que cuando estaban en la guerra, que algún familiar se había muerto en el frente en Teruel. ¿Y qué? Me mandan a Teruel a por un cadáver, con la familia que había, sabían y le habían dicho dónde le habían matado, en tal, dónde. Dice que fueron a Teruel y hacía un frío Cristo padre, que les decía a mi padre, meter a uno en la caja porque si no nos vamos a quedar aquí nosotros. Meter como sea uno, el que sea, pero no lo encontraban, dónde estaban, pero no sabían quién era. Urbasa jendea Zumarratik eta auto kamionen da botatzen zitzuenen, eta ehunetan garrasik gabean, eroita. Eta bueno, haraxa tokau dauna, ja Donostira pasatzeko kartzelako hori. Eta gure anaia eta Beste gehiago ere bai, eh? Eta Donostira jo zianen, autobusetan emango zituen, musikekin errezibitu zituen, karlistak. Eta gure anaia eta bea bestela hor motorizada Jose Antonio zertan ibili zianak, hori entregatzen joan zianean, lotu eskuerok eta a Vitoria kartzela. En la zona donde yo viví, en toda la parte de Cataluña, se movilizó la Quinta del 42, el único sitio de España que se movilizó, porque era la 40 y la 41, que la llamaban la del biberón y la del chupete. Mi hermano vinieron, milicianos se llamaban entonces, vinieron un grupo y se llevaron, ese era gemelo, eran dos chicos, y se les llevaron y estuvieron en Arenys de Mar, pues no sé si llegó a 15 días. Les movilizaron, digamos, el día 6 y el día 25 ya habían muerto. Y allí en San Juan de Espí, un pueblo que hay bastante bonito, allí murió, pues no sé si había cumplido los 18 años o los iba a cumplir. Al darles el grito de disparo, los chavales no sabían si habían estado más que 8 días con un fusil, no sabían cómo andaban. Una persona que dice que lo vio, dice que el teniente les dijo, venga, adelante, corriendo, corriendo y a disparar. Y cogió la metralleta, que tiene así patas como esto, y a 60, mató a 60, de golpe, hasta que descargó toda el metro y medio, lo que fuera de balas. Y había un señor, pues, oye, Dionisio Peláez, si yo soy amiga de Isidro Peláez, que era el hermano de la ma. Y les preguntó, oye, ¿tú tienes un sobrino que se llama Dionisio? Y dijo el tío, sí. Dice, pues no sé, ven conmigo, pero tengo mala espina. Delante de la entrada de la fábrica, que hay un montón de sangre por todos los lados, han caído como chinches un montón de chavales, dice, me he encontrado este gorro. Y ya fueron ahí, efectivamente. Cuando ya llegaron, ya les habían metido en la zanja. La quinta del 41 les llaman la quinta del biberón. Aquel tenía 16 años, fue con 16 años. Nire aldamenen bizi zienak, haike bi mutil gazte 16 urterekin joan zan, da bestek 18 edukiko zituen. 16 urteko hori 24 urtekin hil zan. Juntau zien alkarrekin, ba, euskaldunek eta euskeraz, da sargento batek esan zien, a ber, zein izan txakurrizketa egiten. Eta sekulako paliza eman zien. Eta gauen, bizkarra palizakin dana ebaita zeuken, kanpoan utzi, eta izotza egin zon, eta ja gaixotu zen. Zahar nahi bai, anaia, hura gerran ibiltzen. Bi aldiz erituta zan, metrailakin. Lo que decía él, éramos un ejército del pueblo. Tú ibas con una chaqueta, otro con una chamarra, otro con un jersey, otro con una camiseta. Empezaba a llover en el monte, de lo que decía él, te entraba el agua por aquí y te salía por aquí. Y no tenías nada para nada, para mudarte, para nada, todo mojado, hecho un Cristo. Y solía decir, yo os digo la verdad, muchas veces solía pensar, ojalá me peguen un balazo y me dejen seco. No solo que le mataran a ese hijo, es gemelo, gemelo de otro. Y ese no sabíamos dónde estaba. Y claro, ya pasar 3 o 4 meses que no sabes dónde está, pues le habrán matado también. Luego nos enteramos que les habían separado. No les dejaron estar juntos en la guerra. Unos les metieron, ni era batallón, ni era nada, no existía, era, ala, venga ya, a meter carne allí para que... Es igual, ni miraban si eras de un, ni te preguntaban cómo te llamabas, ni nada, aquello fue un desastre, un desastre. Y bueno, estabas en el parapeto y a un rato antes habías estado hablando con el de al lado y empezaban a refriega, pa, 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 pa. Alto, refriega. Oye, tú, este... Gero beste frente fuerte egin zuen Asturiasen. Guaiti ere egin zuen el río Nalón. Kruzatzen ari ziela, barka baten, nahiko zien, pasatzeko, eta han zea egin zien da. Han bala bat sartu zien hola, hemendik irten, da beste hankan sartu. Eta gero ebakua egin zuen barkun Bilbao. Lo que es la guerra, ¿eh? Otro individuo que no te voy a decir el nombre, pero que había estado en el frente con los gudaris. No sé si no estuvo preso. Pues vino al pueblo, hombre, tal, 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 tal. Pues estaría una semana y como ya la quinta suya, ya les habían llamado y estaban en el frente, pues a la semana fue la Guardia Civil y venga. Al frente. Con los nacionales. Claro. Eta han zigina egiten zen, zigina. Gauza garbik ez. Galduta biltzen jan. Nondik noa izan arte be. No, Teruelen egon ginen da. Teruelen, momentua, abioiak gaizten ziren gainetik bera. Bodega eta kueba eta abitzen askotan kueba eta ailatzen bete be. Harrapatzen zen kanpon libren eta antxea hautatzen behar. Tipaz gora eta quieto! Baina, zan, bombardatan, egurra sartu guan, izan da jarritatzen. Atzo ziren. Zaldik, askotan bombardeo gainen harrapatzen joan da, bai, zan da. Bai. Erretiro bat iten, eta bombardeo eta talde hankaz gora eta. Oye, que aquí no se puede parar, tira todo donde puedas. Aquí no hay caballo que valga, aquí aguantas si puedes, si no tiras para adelante. Salduta, salduta. Aldi eta guzti eta hor zapuztu zen. Los bombardeos me decía que igual en una noche no dejaban de tirar tiros y otra noche no tiraban ninguno. Incluso que hablaban unos con otros. Una noche preguntó mi padre, no preguntó, llamó y dice, ¡Facha! Y le contestaron, ¿qué haces ahí, rojo? Y dice que bueno, pues que había una cierta distensión. ¡Eh, tú, marioneta de Stalin! ¿En qué milicias estabas? En la división Carlos Marx. ¿Y tú qué? ¿En el tercio, no, títere? No, cabrón, en la del Urruti, la mejor. No sabéis ni distinguir al enemigo. ¿Qué hacéis? ¡Estáis locos! No es verdad. Vosotros habéis traicionado la causa revolucionaria. ¡Os habéis puesto al lado de los capitalistas! ¡Es mentira! ¡Vosotros habéis roto la unidad antifascista! Hemos venido de Inglaterra a luchar contra los fascistas. ¿Eres inglés? Sí, ¿y tú? ¿De dónde eres? De Manchester. Coño, yo soy de Liverpool. ¿Qué haces aquí? No lo sé. ¿Por qué no estás con nosotros? ¿Y tú por qué no estás con nosotros? Ni puta idea. ¡Huele a comida fascista! ¿Qué estáis guisando, cabrones? ¡Judías con butifarra! ¿Tenéis hambre? Sí, mucha, ya lo creo. Pues ahí tenéis una. Ni buruzko kaballeri nion orduan, bai. Harrapamentu. 12tan jo zen, zera, montura jartzeko, zera, eta 12an irten ginen gu. Bea guan, el tren de batallón eta Saseta. Eta gero Saseta hil zuenen, bea honi Jose Antonio juntó eta a Saseta le han matado. Eta hau honek buelta egin zan Saseta bila. Eta orduan harrapatu zien. Gero, Derion, fusila ziren. Eri da asko ditu, han be handik ez baino, hemen handia, hemen, kartela, hemen egin jata han txiki dute. Eso, da, han da, den da, izarren da. Ez bombekin, akordatzeko sartu zan abi. Goizen kadernea edo hartzeko, gu sartzeak akordatzeko joa, goituia, abioia. Eta han, hantxe, harrapatu. Guadalajara, tío, Aranda de Duero ospitalea. Guk edo infanterik eta bezala ez ginen hartzen edo sartzen guk defentsan zen, edo hil ziren jartzen edo hori aurreago sartzen zien. Baina hemen baserri bat dago, baserri bat. Anai batzuk zeren. Alde baten. Franco aldetik. Eta beste eta beste bat hobi. Beste aldetik. Alkarretik joka. Dana nahastuta zen, hemengo gankuin da, ja, botaje suzio. Jakin, anai bat alde batetik, beste anai bat beste aldetik, eta gabe tiruka. Jo zuen ate bat, y el hermano de Legorreta, con todas las medallas. Guerra zibilero. Eta nire ama, que vas ahora a matarle a tu hermano al frente. ¿Y qué voy a hacer? Si me quedo en Legorreta me matan. Tener que coger el traje que no quiero, pero... A mi madrastra tenía un hermano y ese tenía dos taxis. Vinieron a buscarla a casa y mi madrastra les dio las llaves de los taxis y se llevaron los dos taxis. Él ya había marchado ya. Resulta que luego este tío, por Valencia, en el frente, no sé cómo iba, y vio un coche tirado en la cuneta Y resulta que coincidió, fíjate qué coincidencia, era uno de los coches de los taxis de él. Gaztena Pablo. Eta hango konsekuentzikin laster hil zan. Leku baten baino gehiagotan egon zan. Bisitatzeara joan ginen. Gero etxea etorri zan, etxea etorri zan, eta etxen hil zan, eh? Gehiago joan beharrik ez zuen izen soldau, baino ondauta etorri zan, bigarrena oso ondauta. Pulmoia esate zuen harrapa ziola balek eta. Un torneo les mandaron a hacer bombas de mano. Y resulta que en Arrate fueron a probar unas bombas de mano y él era zurdo y entonces al ir a echar la bomba se quedó sin brazo. Debió de morir otro también, ¿eh? A mi padre luego, después de eso, de que le pasó esto, durante ya en plena guerra, era el batallón Amuátegui, debía ser de los socialistas de Eibar. Ez zaizu zer pasatzen nire osabagatik. Republikanoa zan, baino sutsu horietakoa, eh? Ze hor, Villabonako papelera bateko txoferra. Dauseik emazten zituen batea eta beste eta nausekin jun zan Bilbora. Eta gero nausik opzio egiten zuen Frantzira pasatzea. Baina bea, txoferra hor geratu. Zein do, isilik sartu da barku baten isilik pasatzeko Frantzira. Eta harrapatu du, ihesika dabilela. Eta bertan behar ditu zuen. Platoer bakarra, generalen plater bat. Garrantzuk edo lentejak, eta nik ez egin patxorrak egin pixka berdin du, eta bota manta eta noitea. Dispensatzeko baino okerragoa da, lertzen dana, guk dispensatzeko libre ginen, lertzeko ematen zigun danak. Bizkaian egongo ginen, ba, Bizkaiko bertago baino doble gehiago. Hemengoak, gipuzkoarrak. Gero gaina gu nola ez ginen, soldau ginen, baina ez genuen ejertzitoko disiplinaik, eh? Gu libre ginen. Bai. Ezkerrek etzan da geunden. Ezkerreko zeon eta aurren atzen zenak, mila zaurituta. Batek holaxe hartu zuen metraila horren beste zanga ez, odola aten zaio. Tornilloko ezin egin, tornillo egin ez, odola egin guzti zen da zein tira egin. Halako baten esan nion launai Berringako hala zen. Ha. Nik eutsi jok pixkat esku egin. Eta eta gero neurtu guzon gainen dana eta halako batean egin nion tornillo eta primera. Urte bete hola entzan, ba, alde batetik bestea, txofer. Bialtzen ziana, eta igual gaur herri baten, jo, nik ez Bizkaiko herri dana paso bezola, alde batik bestea. Bilbon hartu zuten, baino gero etzan Santanderren, bai, Limpias, eta gero Santander, eta gero ja, ba, gero Ondarretan azkena. Y mi padre, pues bueno, trabajaba en el garaje monumental, entonces y durante la guerra estuvo militarizado. Pues él solía contar que cuando la guerra, que le mandaban a llevar la prensa al frente, y solía venir a Urretxu, donde la suegra comía bien, llevaba comida que los periódicos dejaba en el desván aquí. Decía que cuando iba con la furgoneta, todas las huertas que cogía, que limpiaba las huertas, todo lo que había en las huertas y llevaba a Bilbao, porque en Bilbao igual estaban seis, ya estaban escondidos allá. Y con mi abuelo no lo he conocido, pero Bueno, me parecía que estaba yo. poco reconocido su, vamos, perder la vida así No a esa reconocerle, edad, por una causa tan digna, que vamos, no se hablaba nunca de él, ni nadie sabía nada. Entonces dije, pues lo único que se puede averiguar es dónde acabó sus días, o por lo menos, ¿no? Pues solo por dignificar algo su muerte, pues buscar dónde está enterrado, si está, o dónde acabó sus días. Una vez efectuada la búsqueda en el cementerio de Montjuic, en el transcurso del año 38, le comunicamos que murió con 32 años, no constando la fecha del fallecimiento, directamente a fosa común del cementerio de Montjuic. Nik esaten nion jenaroi beti isilik egoteko gauza horiekin nik ez nola aitu nahi, eh? Bueno, oso gauza triste kontatzen zituen, dana. Eo bata moztutakoa, bestea kendutakoa, eta ez dakit zein zeindakoa. Hoi gure tokatu zan, beti hildako enterratzen, atzetik, eh? Mulotan hartu kastolatan bi gizon, eta ba, ematen, ba, ez dakit zenbait bide. Lanik sekula ez baitziten gastatzen, hildako enterratzen. Beti. Baionetea sartu. Eh? Eta zenbaiti batzuei aurpegien, beste batzuei tripan, beste batzuei bizkarren. Y una noche los falangistas bajaron a su patio por nosotros. Pero solo bajaron dos. Porque en el portalón, como estaba cerrado, no podían entrar. Pero aquellos estaba la llave en la puerta, abren la puerta y entraron dos otros. Y empezaron a tocar en la puerta nuestra y nosotros todo callando, callando. Entonces dejan de tocar en nuestra puerta y van donde la otra mujer. Y esa mujer que tenía un niño chiquitito y en aquel momento que lloraba. Entonces dije, bueno, vamos a entrar a coger y sacar a las madres y las hijas. Y uno de ellos dice, va, vamos a dejarlos hoy, vamos, por hoy es bastante, marcharon. Eta zu, bi Espainitak, bi azkarren hasiz, hemen herri baten azarra gea. Noiz noiz bukatuko zalakon, gerra hori, beti ala pixkana, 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 ala ahaztu eta gero. Lehen bildurra eta gero miedo bi, lehen bildurra eta gero miedo bi. Mi abuelo era como un fantasma, mi madre no le conocíamos, nosotros menos, claro, mis tías no hablan nada de él, nadie sabe nada, luchó en la guerra, hay 4 fotos, pero ¿qué? Que me parecía que por lo menos en la familia teníamos que estar orgullosos de lo que había hecho y saber lo máximo posible de los pasos que había dado. En el día de hoy, cautivo y desarmado el ejército rojo, han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado.